zarren hautsa egun batean bilakatu zen bizigai. Hautsartatikan uste gabean noiz baigina den guer nahi. Eta horrela bizitzen gera, sortuz ta sortuz gure aukera. Atxedenik hartu gabe, lana eginaz goaz aurrera. Kate horretan denok batera, gogor kiloturi gaude. Gizonak badu inguru latz bat. Dena, meo posta egin zuen, meo masakre, asko zo ziren, Frantzi posta uzi dena, zeintze 61. Barreun heldu gela, gualdia, ni hola aitak hil behatu, txazu heldu denean, eta nik hola, lehentik hola behatu. Eta heldu da, eta aitak, ni barku bizkat olaturi popa. Beti hiru olatu dutzen dira hondi. Olatu, berriz da bestia, behar, eta, jeit. Aitak edo beste rumbo, berriz da, ondo gotu. Ino, aita, zelat etorrezen burura, zelat pensamentu etorrezen burura, eta hasi zen, botakatak entzen, hankutzik atzen, eta nik, aita zea izia eta, izazu jamartzio. Zazu jamartu, galdu egitu. Ba, Terranova, suposatu ban ba, izatia ba, itxaso gaiztuek, gogorrek. Neguan, denporale beste lekutako modura, denporale gogorrek. Baina, hortik ganez, ba, uraka isostuak, hotza gogorrak, barkua bisostu eta zarritana, 30 zentimetroko lodizerako kapak etxiziren barkutan, da ze gut, zarritana egueldi zantarraz zentiaka marinero gurten biharra kubiertara pikatena edurrak entzeko, dura ze barkue peligrun, arriskuan gero egoten zirin zarritan bueltero tirabira etxeko. Gero hortik aparte, aizberra bebai. Gero udan gurmak, zarritxan amabost, hogei eguntak ez jau bebai, gurmatzan aurrerik ikusi barek. Gero udazkanetan etorte zirian ba Karibeko urakanak ero zikloiak. Da areri be, iezen bihar portura zigurtasuna itxik. Hemendik bertan, zaila gaitezen ikusten, ametxeroak baztertuz bertan, sasizikinak behingo zerreta, bide hon bat aukeratzen. Gizonen lana jakintza dugu, ezagutu zaldatzea. Naturarekin bat izan eta harremanetan zartzea. Gu sortu ginen enbor beretik, sortuko dira besteak. Urruka hortan iraungo duten zuaitzardaska gazteak. Beren aukeren jaberaikiz, ta erortzean berriro jaikiz. Ibiltzen joanen direnak, gertakizunen indarta argiz. Gure ametsak arrazoi garbiz, egiztatuko dutenak.